La emergencia climática en Euskal Herria Bildu nos preocupa y nos ocupa. En la última legislatura, entre otras cosas, hemos trabajado y hemos apoyado la, eh, la ley del cambio climático y, entre otras cosas, hemos evitado que se siga eh, apostando por el fracking. Una cosa que en estos momentos está en peligro. No hay más que escucharle a la derecha y a la extrema derecha. Esta semana se ha batido el récord eh, diario de temperaturas máximas a nivel mundial. El calentamiento global es evidente y nos está afectando en nuestras vidas y en nuestro medio ambiente. Lo sentimos y lo sufrimos porque la emergencia climática tiene consecuencias que afectan a nuestra salud y a nuestra economía sequías, inundaciones, pérdida de la biodiversidad, elevados precios energéticos, problemas de abastecimiento del agua son solo algunos de los problemas que debemos enfrentar sin más demora, porque la inacción tiene costes, tiene costes medioambientales, tiene costes sociales y tiene costes económicos. Estamos hoy aquí en Bermeo a las puertas de la Reserva de la Biosfera de Urdaibai. Y ante algunas decisiones que se han tomado en relación a la gestión del agua, queremos reafirmarnos que la gestión del agua debe ser pública, debe ser ecológica y debe ser social. Tenemos el peligro de caer en el mismo error que se cayó en su día con la energía, de caer en manos de eh, las empresas multinacionales y ser clientes cautivos de, esta, de estas empresas. Para Euskal Herria Bildu, la lucha contra el cambio climático y sus consecuencias tienen que ser una prioridad, son una prioridad. Los grandes retos como es este necesitan medidas estructurales. Es, una, es absolutamente necesario en este momento transitar, transitar ecológicamente y una transición también energética, y que esté basado esta transición en criterios justos y democráticos, y además hacerlo de manera ordenada, porque la transición tiene oportunidades y para aprovechar bien estas oportunidades hace falta hacer una transición de manera ordenada. La emergencia climática, como cualquier otra emergencia, requiere decisiones y compromisos valientes. E insistimos, las políticas climáticas deben pasar a la primera... Línea de la agenda política y de la agenda social. Deben ser una prioridad, porque si no, estamos poniendo parches, estamos respondiendo eh, de manera cortoplacista y esto no es suficiente. Necesitamos soluciones integrales para parar la emergencia climática. La Real Climático Baten Auréan Gaudé. Euskal Herria Bildu gai honekin oso kezkatuta dago eta gure kezka hau gure kotasunean argi ikusten da. Lantaldea daukagu honetan lanean, proposamen zehatzak egin dugu ditugu eta beste gauza batzuen artean aldaketa klimatikorako legea onartu eta e, landu dugu azken urteotan. Lege honek gauza garrantzitsuak markatu ditu. Bai, euren artean frakinari e, E, lotu egin da frakina egiteko aukera hori. Eta momentu honetan arriskuan dago honek atzera vuelta izatea. Eskuinaren eta ultraeskuinaren aldetik euren proposamenak ikusi ditugu nondik norakoak diran. Energia nuklearra bera be, e, barriro be berrastertzen dabiltza eta beraz e, gai hauen aurrean guk atzera pausurik estugula ematen ematean reafirmatzen gara. Larrialdi klimatikoak ondorioak ditu eta ikusi besterik ez dau azken astean hiru rekor historiko eman direla munduko temperatura maksimoetan. Ondorio latzak ditu e, gure lurraren berotasun honek, gure ekonomian eta baita ere gure osasunean. Gure bizitza arriskuan jartzen ari gara. Leorteak, uoldeak, zuteak, biodibertsitate galera, energiaren presio altuak edo ur horniduraren arazoak gure eguneroko arazo bihurtzen ari dira eta horrek lehen bailen erantzunak behar ditu. Ezerrez egiteak kostuak dituelako. Kostuak ingurumenean, kostuak maila sozialean eta kostuak ekonomian. Eta horregaitik esaten dugu hemen bermeon, urdaibeiko ate honetan, ur horniduran argi eta garbi eta berriro errepikatzen dugu. Ur hornidura, E, kudeaketa publikoa behar dau, kudeaketa ekologikoa behar dau eta kudeaketa soziala behar dau. Eta hartu diran neurrien aurrean arrisku handi bat dauela esaten dugu. Eta barriro, akatz historiko baten jauzi algarala energiarekin gertatu jakun moduan. Eta akatza izan alda e, bezero gatibu bilakatzea askanien enpresa multinazionalen eskuetan. Aldaketa klimatikoaren eta bere ondorioen e, kontrako borroka, Euskal Herria bildurentzat lehentasun bata. Eta lehentasun honetan esaten duguna da egiturazko neurriak behar ditugula. Partzeak eta epelur, epelaburreko e, neurriekin eskoaz inora. Transizio energetiko eta ekologikoak e, behar beharrezkoa da, eta era justu eta demokratikoan egin behar dela esaten dugu. Eta gainera, era ordenatu batean ondo planifikatuta. Ze, era horretan bakarrik lortuko dugu transizio honek euki aukerak behar bezala aprobetzatzea. Larrialdi klimatikoak beste dozein larrialdik eskatzen dauen bezala konpromiso eta helburu ausartak hartzea eskatzen du. Politika klimatikoa lehen mailara ekarri behar dugu, bai maila politikoan eta bai maila sozialean. Lehentasuna izan behar dau. Unean uneko arazoi aurre egitea eta erantzutea epe laburrean beharrezkoa da. Baina horrekin eskoaz inora, behar beharrezkoak ditugu irtenbide integralak larrialdia geldiarazteko. Eskerrik asko. <coughs> la ciudadanía ya es parte activa del objetivo de hacer frente a la emergencia climática. La concienciación y el compromiso que la gente está demostrando en su día a día con pequeños gestos y hábitos es la mejor prueba de ello. Pero es hora de que las instituciones estén también a la altura y respondan con el mismo compromiso con que lo están haciendo los ciudadanos y ciudadanas en su vida cotidiana, comenzando por tomar medidas frente a los grandes contaminantes, frente a las grandes corporaciones que continúan aumentando sus emisiones sin importarles el impacto que genera en nuestras vidas. A ese 1% que contamina más que el resto de la población en su conjunto es hora de ponerle coto y obligarle a asumir su gran responsabilidad en lo que está ocurriendo. Para ello son necesarias nuevas leyes de cambio climático y transición energética, más ambiciosas, que incluyan al sector privado y que amplíen los objetivos de descarbonización y reducción de emisiones para el 2030. Apostando por una transición energética justa y ordenada, que impulse la participación pública y comunitaria, revirtiendo en el territorio y logrando precios asequibles y justos para la ciudadanía, y que proteja, por supuesto, nuestro campo y nuestra agricultura, sin duda un sector económico de relevancia para nuestro país. Por todo ello, desde Euskal Herria Bildu nos comprometemos a poner la emergencia climática y la transición energética como ejes de nuestra acción política y en el centro de la agenda política, y hacerlo desde cada ayuntamiento, desde cada institución en la que estamos presentes, ya sean los ayuntamientos, las diputaciones forales. los parlamentos de Gasteiz e Iruña o el Congreso de los Diputados. Un Euskal Herria Bildu más fuerte supondrá avances más profundos para cuidar de nuestro planeta y de nuestras vidas. Herritarrak, dagoeneko larrialdi, larrialdi klimatikoari aurre egiteko eragile aktiboak dira. Keinu txikiak egin eta ohiturak aldatzeko konpromisoa dute askok. Horregatik bada garaia erakundeen aldetik ere lan egiteko. Lenik eta behin gehien kutsatzen dutenen aurrean neurriak hartu behar dira. Horretarako, aldaketa, aldaketa klimatikorako eta transizio energetikorako lege berriak behar dira. Deskarbonizazio helburuak bete eta gaz emisioak murrizteko. Transizio energetiko justua eta arautua behar dugu. Herritarrak kontuan izanik bidezko presioak bermatuz eta gure lehen sektoreari, sek sektoreari ere begiratuko diona. Euskal Herria Bildutik gure konpromisoa berresten dugu larrialdi klimatikoarekin eta transizio energetikoarekin gure jardun politikoaren ardatzak izango direla udaletxe zein parlamentuetan baita Madrilen ere. Ta,